Lehendabiziko olerkia bigarren poema liburutik atera dugu eta bere izenburua hauxe da. Sinesten dut. Sinesten dut olerkian argi asko ikusten da Xavier Letek bizitzaz eta heriotzaz duen iritzia. Bai, iritzi hau, hau da, Xavier Leteren iritzia, bai, Xavier Letek iritzi hori emateko duen modua oso interesgarriak dira nire ustez. Entzun beraz, olerkia eta errezitalariak bere jarduna bukatzean, bideoa gelditu eta hitz egin ezazue zuen artean olerkiak dioenari buruz. Sinesten dut, egun batetan, hilen naizela. Utxean eroria, ezerezean amildua, hauts bihurtuko naizela. Sinesten dut, hartuko nauen lur hortatik landare berriak sortuko direla. Landaretatik zuhaitzak, zuhaitzetatik loreak, loretatik fruituak, fruituetatik gizonak eta abereak bazkatuko direla. Sinesten dut, eiek ere noizbait lurrera deituak izanen direla. Zabaltasun sakonera, forma guztien sortokira itzuliko garela. Sinesten dut, izaki guztien aldakuntza etengabea dela. Itxuraldatze sakon batek berbihurtzen gaituela, eta izatetik izatera, atsedenik gabeko mugimentuak garamatzala. Edertasunaren neurri bakarrean finkatuta bizi behar dugulako, sinesten dut, gainerako neurri guztiak gezurrezko direla. Sinesten dut, kolore zoragarrizko larrosen kapulotasun legunean, haize euritsuaren freskotasunean, itsasoaren aldakuntza gazi mugikorrean, eta jakintsua gotzen gaituen zalantza orokorraren baitan. Sinesten dut, bai, egun batetan hilen naizela, utxean eroria, ezerezean amildua, hauts bihurtuko naizela.